Foraldundiak Mexiko aukeratu du merkatu estrategiko bezala. Gehien bat bi arrazoiengatik. Alde batetik Gipuzkoa enpresak bauzkagu hemen ezarrita, ezarpen produktiboekin eta badukatea esperientzia bat merkatu honetan. Eta beste alde batetik erakundeekin ere badagoia harreman bat. Harreman horiek sendotu egin nahi ditugu, areagotu, batez ere gure enpresa Gipuzkoarrentzat aukera berriak eskaintzeko. Mexikora egiten egian misio enpresariala eta instituto zela honetan gure helburutako bat da Gipuzkoar enpresakin egotera, hain beharrak ezagutzera eta nola baitere hemengo inbertsioak Gipuzkoruntzera karri.